baina laburki norbaitek idearen bat edo beste bota nahi aldigu adibideen moduan. Hausnarketaren bat. Bueno. Beste norbetek ere egin dezake. Bai, hemen komentatzen ibili gara, azkenean hiztunik ez badago hizkuntza horretakoa, hezkuntza sailak borontate asko bidezake, baina azkenean hizkuntza sailak kanpotik datorren estralurtak dela. Hortaran, bertako izan zitekeen hiztun horiek komunitate horrek motivazio handi bat ez badu garatzen, ez dagoela zer eginik. Eta zalantzak sortzen zaigu baita, zenbateraino motivazio hori egon daiteke berezea hiztunik ez dagoen hizkuntza baten. Da gero, baliabideak bilatzea aldera, hori aipatzen da dokumentazioa, pentsatzen dugu idatzizkoak gutxi diela, izan daiteke bertako nagusienek bai gogoratzea lekuko toponimia eta hortik ataratzea baita hizkuntzaren galdutako ezaugarri batzuk. Besteren bat edo? Bai, bueno, segurazki oso modu simpletuan esango dut, baina segurazki hori zuk esan duzu moduan hizkuntzaren zati batzuk faltako dira, zeren dokumentuak badira, baina gutxi, ez da? Eta seguru gramatikaren eta hizkuntzaren zatiak falta direla. Orduan, segurazki lehenka hizkuntza familia baten zati izango da, ez da isolatu alde izango. Eta, orduan, alderatuaz edo beste hizkuntzekin alderatuaz, behar bada familia bereko hizkuntzetan idatzita dauden testuak ikusita, falta diren gramatikaren zati horiek behar eke daitezke, nola baita. Eta, horrekin lehenbiziko pausoa izango litzateke, eta ez da bat ere pauso txikia, baina horrelako estandarizazio, lehenbizi gramatika osoa sortzea, eta hortik estandarizazio moduko bat saiatzea. Eta hori komentatu dugu, eta esan duzu bi lehenka daudela, ez da? Jakina, horrek esan nahi du bi hizkuntza desberdin direla, baina toki beretik atera dira, eta haien buruan nora ikusten dute komunitate beraren zati edo ez dakite elkar existitzen denik edo zer, ez? Hori jakin da, ados baleude, bada hizkuntza bakarra da. Estandar bakarra sorre itzateke bientzat, edo ados ez baleude, behar bada bi argo lirateke. Azkena, beste bat, edo nahi baduzu, Bestela, utziko dugu. Eskerrik asko denoi parte hartzeagatik, ariketa txiki horretan. Oraintxe komentatu duzuenari buruz, oraintxe ez dut erantzungo, erantzun horiek etorriko dira. Hain zuzen ere hori da horrengo gaia, lehenka hizkuntza, orduan. Bi hizkuntza lehenka daude, lehenka izenikoak. Biak familia berekoak dira, baina familia horretan ez dago beste hizkuntzarik. Orduan, bat izango baliz, izango izateke euskara bezala, isolatua hain zuzen ere. Baina bi dira eta, elkarren antza dute, baina antza bakarrik. Ez dira hizkuntza bera, ez dago elkar ulertzerik, edo hor gaur egun ez dago iztunik, baina iztunik egongo balitz. Eta baina bi hizkuntzak biak daude gaur egun. Eta bientzako dokumentazio eskasa da, bata bestea baino areago. Eta orduan, gaurkoak ez denean, normalean hondurasko hizkuntza hitz egin dut. Hauek dira argazki batzuk duela pare bat hilabete gure lankide batek bidai batean ateratakoak lehenka eskualdean.
badakizuen orden berta. Ala ez? Bai. Bueno, mapa honetan erakusten da, borobil urrin batekin markatuta dago Tegucigalpa Hondurasko hiriburua da. Eta globo gorri eta horiek erakusten dute ez lenka hizkuntzaren lehengo edapen historiko osoa, baizik eta nungoa den daukagun dokumentazio ziztrina. Dokumentu horiek danak, orain dela 100 urte edo gehiagokoak dira, oraindikan hiztunak zeudenean, hizkuntza bizirik zeudenean, eta leku bakoitzak zeukan bere dialektoa. Orduan, pentsatu, globo gorriak Hondurasko lenka dira, globo horiak El Salvadorko lenka. Berdeak beste hizkuntza bat dira, kakaopera. Kakaopera hori ez da lenka. Baina beste hizkuntza, eta kakaopera ere Juan del Mendetik hilda dago, baita ere. Baina orain zentratuko gera gorrietan, Hondurasko lenkan, eta hor ikusten dugu datuetan, dauzkagun dokumentuetak hartutako datuetan, ikusten dugu dialekto desberdinak zeudela, ez direla berdinak. Baina horien arteko diferentzia izan diteke euskararen euskalki desberdinen arteko diferentzia bezalako olako zerbait. Bizkaieratik ikuskera eta lakurtera eta olako diferentziak izan dituzke maila horretan. Eta Hondurasko lenka eta El Salvadorko lenka berriz, hori ez dakit, inglesa eta alemana. Beste gauza da. Orduan, ni ondo nago esateko bi lenkakitan, emango dut. Guajikiro da globo gorri guztien artean ekialdera dagoena, lehenengoa, Guajikiro. Eta Guajikiro herri horretan dirudienez, relatiboki berandu arte mantendu zen hizkuntza. Eta orduan, dauzkagun datu guztien erdiak edo Guajikirokoak dira. Guajikiro ni ondo nago esateko zen, unan xia dauna. Itzen ordena ia beti euskaren atzakoa da. Orduan, unan da ni, xea da ondo, eta dauna da nago. Eta similaton da, hau da Guajikiro ez? Eta hau da similaton. Similatonen hori esaten zen unan xelon. Izan biharrean, unan xelona. Baina Txilanga, El Salvadorko Txilangan, hori esateko da unani xamialu. Norbaitek aipatu du batua bezalako bat egin behar da, eta hain zuzen ere bere eskuropenerako guk ere ikusi dugu hori beharrezkoa dela. Horri deitzen diot lenka unificado moderno edo LUM. Zergatik, unificado da batua. Zergatik moderno gogoratzeko lehen etzeko da hodakorik, lehen bakarrik zeuden dialektoak. Eta hau asmakizun berria da. Kasualitatez LUM hitz batan lehenkaz, eta esan nahi du lurra. Eta hori nahiko politatera da. Orduan, beste esaldi bat, nire emaztea dator. Edo, hori lehenkan esateta nire emaztea etortzen dago bezala, ez? Baina ordena berdina da. Nire emazte a nan. Eta gero puklaina hori da etortzen dago edo dator. Baina orduan hori lumen da umab nan puklaina. Guajikiron da umob nan puklaina. Similatonen umab puklaina.
Eta Santa Elena, un magna purdin. Hoi izango da zubedera edo, seguru. Ezta? Baina Txilangan, El Salvadorren, da Usiana Pocamba. Hizkuntzaren ezaugarri tipologiko, sintaktiko bat aipatu dut, aditza bukairan jartzearena, ondoan emakumea hemen dago, mapnan, na, laina. Ordena berdinean. Atzizkiak ditu, ondoan ikusiko diagun, zateko, isperbilon, ista ikus, eta besteak atzizkiak dira. Futuroa, lehenengo pertsona plurala, eta italioaren idea. Posposizioak ditu, euskeraz, eta bidean, emakumearekin ikusi zituan. Eta lehenkan baita bera, kina, hori da bidean, mapman, emakumearekin, eta bar. Izena eta mugtzailea ondoren. Orduan, emakumea, mapnan. Aditza eta laguntzaile askotan, daukagu, euskeran bezala askotan laguntzaile batera batzen da, baina laguntzaile gore jartzen da, bukaeran. Orduan, etortzen egon naiz, pu lanuna. Berdin. Eta mendela galioak bukaeran jartzen dira, aditzaren ondoren euskeran bezala. Emakumearekin etorri zarelako,